Bueno, hau da 298. orrialdeko ebatzitako bigarren ariketa, eta hori ukitzelaren inguruko ariketa bat, ariketa tipiko bat. Bueno, eskatzen digute kalkulatzeko fx funtzioaren inflexio puntuan funtzio horrek duen zuzen ukitzelaren ekuazioa. Bueno, zuzen ukitzelaren ekuazioa I berdin FA gehi F''A bider izakena. Eta orain, ukitze puntua esaten digute dela zuzen edo kurba horren inflexio puntua. Bueno, orain joko dugu kalkulatzera. Inflexio puntua kalkulatzeko bigarren deribatua kalkulatu behar dugu. Lehenengo deribatua, biderketa moduan deribatu behar dugula, lehenengo da bat bider eber minus x gehi bigarna x bider eber minus xen deribatua da minus eber minus x, beraz, ken x eber minus x. Bai? Gogoratu minus hau, eta eber minus x da eber minus xen deribatua. Bestela, gehi izan beharko zen. Igual gorrakot eta idatzekot gehi, lehenko deribatu barik, eta bigarna deribatuta. Beraz, geratzen da, gogoratu, eber esponentzial bat agertzen danean, deribatzerakoan, beste zenbaki bateaz edo beste zozereaz bidertzen, normalean, deribatuetan, esponentziala bera biderge komuna ahal izango dugotara. Eber minus x bider bat ken x geratzen da, lehenengo deribatua. Bigarren deribatua, izango da, hauze deribatu, beraz, lehenengo deribatua minus eber minus x bider bat ken x gehi eber minus x bider bat ken xen deribatua minus bat. Horren, hemen, ataratzen dugu eber minus x eta geratzen da minus bat gehi x, minus hau honeaz minus bat gehi x, eta hemen ken bat. Hau da, eber minus x bider x ken bi. Aldatuz lekuz, bai? Bueno, orain, inflexio puntua kalkulatzen dira, inflexio puntu posibleak bigarren deribatua berdin 0. Kasu honetan, eber minus x bider x ken bi berdin 0 izatekotan, da x ken bi 0 dalako, beraz, x berdin bi. Hau da, inflexio puntu posible bakarra. Orain, ingo dugun izango da, aztertu bigarrenaren zeinuak. Bi baino txikinago izan da, 0 bada, emoten da un minus, minus bi bider eber minus x negatibo dalako, eta bi baino handiago izan da, hiru adibidez, hiruken bat plus, eta eber minus x beti plus denez, plus. Horrek izan edo, f-ek, ingo duela hemen ganbila, eta hemen aurra, hau da. X berdin bi, bai da inflexio puntua. Vale? X berdin bi puntuan daukagu inflexio puntua. Vale? Inflexio puntua zein dan kalkulatu nahi baldin badugu, gogoratu bi eta ordeztu behar dugula fxen, orduan bi bider eber minus bi. Izango zen puntua. Izango duzu, eta hau zelan marraztu, bueno, ez dugu marraztu behar, baina bakarrik da ordeztea. Vale? Bueno, daukagu zein dan ukitze puntua. Vale? Beraz, bete behar duguna da, hemen, ekuazio honetan, haren ordez bi ipini. Vale? Orduan daukagu. I berdin f bi gehi f' bider x ken bi. F bi esan dugu, x eber minus x funtzioan ordeztuz, geratzen dela bi eber minus bi, hemen egin duguna. Geratzen da, i berdin bi eber minus bi gehi lehenengo deribatuan ordezterakoan f' bi lehenengo deribatua hau da, izango da, bat ken bi minus bat, minus eber minus bi. Minus eber minus bi. Orduan, hemen gehi baino ken da, minus eber minus bi bider x ken bi. Hau da, eskatutako ukitzelaren ekuazioa.